Kategoriek Wikipedia barruan informazioa errazago bilatzen laguntzen digute. Bere antolakuntza hierarkikoak kategoria bakoitzaren barruan dauden orrialdeak ikustea errazten du. Sartu euskarazko Wikipedian eta saioa hasi. Bilatu landu nahi duzun artikulua. Behin artikulua aukeratutakoan, egin klik aldatun. Egin klik botoi honetan, eta ondoren kategoriak botoian. Kategoria bat gehitu atalean, gehitu kategoria bat artikuluari. Ikusizko editoreak kategoriei buruzko gomendioak emango dizkizu. Aukeratu artikuluarekin bat egiten duena. Egin klik aldaketak gauzatun. Gogoratu aldaketak gordetzea eta azaltzea zein aldaketa egin dituzun artikuluan.